jaunaren bitartez. Amen. Bakearen jangoikoak santu egin zaitzatela, eta errurik gabe gorde dezala zuen izate guztia, zuen espiritua, zuen anima eta gorputza, Jesu Kristo gure jauna datorren arte. Jesus jauna, bai, dator. Bere ama eman zigun jaunak, Eta berak gure babes eta itxarke. Senide maiteok, ari gara pausoz pauso gure amaren festaburura hurbiltzen. Gaur 6. eguna betetzen du 9. Espirituaren egintzak aztertzen ari geralarik, gaur espirituak arriskatzeko deia egin digu. Jainkoak doain ugariz bedeinkatu gaitu, baina ez kristautasun epel eta gorde bat bizitzeko. Doainekin erreinuaren negozioa egin behar dugu. Doainak emateko eman zaizkigu. Ugaltzeko jarri zaizkigu eskuetan. Maitasunaren aldeko apustua da gure doainekin egin behar duguna. Evangelioan Jose eta Maria bere bihotz osoaz Jesus aurra zaintzen ikusiko ditugu. Ez zuten biziera erraza izan, baina dena erreinuaren zerbitzura emana zeukaten. Guk ere badugu zer zaindua. Kanta dezagun jaunaren doaina. Ona baizera jauna eta
dituzun atzerri guztia, etorriko dira jaunak zu jaunestera, eta zure izena ospatzera. Zure bidea erakutse zaidazu jauna, zure egian ibil nadi. Emaiozu leialtasuna nere bihotzari, zure izenaren beldur izan dadi. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Jauna bihotz bihotzen dizkizut eskerrak emango, nere hitzak entzun dituzulako. Eskerrak emango dizkiot zure izenari, ona eta leiala zeralako. Otsegin izunean entzun dituzu, eta nere bihotzean kemena indartu duzu. Ospa bitzaten jaunaren bidea, handia da jaunaren dirdaia beneta. Larrialdian nabilena zu bizkortzen nauzu, zure etxaien haserren aurka eskua didazu luzatzen, eta zure eskuinak nau salbatzen. Zure
Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Jakintzuek aldegin ondoren, jaunaren aingerua agertu zitzaion ametsetan Joseri eta esan zion: jaiki, hartu haurra eta ama, eta zoaz iesi Egiptora. Egonan nik esan arte, haurraren bila ibiliko baita Herodes hilarazteko. Hartu zituen beraz Josek haurra eta ama gauez, eta Egiptora aldegin zuen. Han bizi izan zen Herodes hil arte. Horrela, jaunak profetaren bidez esana bete zen, Egiptotik etortzeko dei egin nion neure semeari. Herodes hil ondoren, Joseri jaunaren aingerua agertu zitzaion ametsetan Egipton, eta esan zion: jaiki, hartu haurra eta ama, eta zoaz Israelera, hilak baitira haurra hil nahian zebiltzanak. Hartu zituen Josek haurra eta ama, eta Israelera joan zen. Baina jakin zuen Herodesen ordez honen seme Arkelao zegoela Judean errege, eta beldurra sartu zitzaion hara joateko. Eta ametsetan adierazi zitzaiolarik, Galileara jo zuen, eta Nazaret izeneko herrian jarri zen bizitzen. Horrela bete zen jainkoak profeten bidez esana: Nazaretarra esango diote. Espirituak Elizari esaten dizkion hitzak. Gure bizitzari kalitatea eman behar diogula, gure sufrimenduari sentidua, zorioneko izan behar dugula. Hau denak oker ulertzeko arriskua badugu izan, konpromisoaz betetzeko arriskua da hori. Jesusek ordea munduan jarri gaitu hemen evangelioaren biziera bizitzeko. Bere erreinua, bere maitasun neurrigabea, gizon eta emakumeen artean zabaltzeko. Munduko etxea handia gure eskuetan utzi du Jesusek, guregandik joan denean, eta itzultzean bere etxea zer egin dugun galdetuko digu. Entzun zer esaten dizun espirituak. Doain asko eta handiak eman dizkitzut, eta beste guztien gainetik maitasunaren doain emankorra jarri dizut bihotzean. Inbertitu itzatzu nire doain horiek. Sortu ezazu bizi sentidua gizon emakumeengan. Kutsatu itzatzu guztiak solidaritzaz. Sendatu itzazu harremanak. Onartu etorkinak. Babestu pobreak. Sortu elkarrizketa. Eta jarri itzatzu guztiak gizakiaren aldeko lankidetzan. Espirituak esaten dizu, laizter etorriko da jauna, eta bere mundua zer egin duzun galdetuko dizu. Zaude erne, bere errukia eta bere erreinua zabaltzen, oinak zikintzen dituenari, ni garbituko dizkiot oinak. Belarririk duenak, entzun dezala, bihotza duenak sinetsi. Et
Serideok, gorespen kantua egin eta irakurraldi amaiturik, gure eskariak egiteko unea dugu. Erreinuaren aldeko lana egin behar dugu. Erreinuaren hazia ugaldu eta indartu behar dugu. Eska dezagun maitasunaren apustua egiteko ausardia, esanez. Jauna, egin gaitzatzu zure erreinuko langile. Jauna, eskerrak eman nahi dizkitzugu aurrena, eman dizkigutzun doain guztiengatik. Eta batez ere, maitatzeko ahalmena eman diguzulako. Zuk emandako doainak zerbitzuan erabiltzeko espiritua eskatuz, esaten dizugu. Jauna, egin gaitzatzu zure erreinuko langile. Jauna, asko dira gazteen artean batez ere, hirugarren munduko beharrez kezkatzen direnak. Hoien alde eskatzen dizugu. Eutsi diezaiotela beren zerbitzu gogoari. Gazteentzat solidaritza arnasa bizitzeko indarra eskatuz, esaten dizugu. Jauna, egin gaitzatzu zure erreinuko langile. Jauna, beren evangelizazio testigantza munduan bizi duten kristau laikoen alde eskatzen dizugu. Emaiezu, beren egintza honez, evangelioa bizi eta adierazteko kemena, kristau laiko guztientzat esaten dizugu. Jauna, egin gaitzatzu zure erreinuko langile. Jauna, Maria eta Jose zure erreinuaren zerbitzari leial egin zenituen. Emaguzu haiek izan zuten fede eta leialtasuna. Honean eta txarrean, erreinua zerbitzeko adorea eskatuz, esaten dizugu. Jauna, egin gaitzatzu zure erreinuko langile. Jauna, ederra da zure evangelioa, ederrak zure doainak. Eskerrik asko, jauna. Zabal dezagula eguneroko aleginez zure erreinuaren poza munduan. Emaiguzu, jauna, evangelizazio sena. Hala eskatzen dizugu, Arantzazuko Andra Mariaren otoitzez, eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Madre misericordiae, Pilatus espes nostras a te clamamus, exules a te suspiramos, siempre te in la lágrima ella erró, abogada nostra, hijos tuos, misericordes oculos, agros Jesús, benedictum fructum ventris tui, nobis exilium Otois gure alde jainkoaren amadone horre. Maria bitarteko, jaunaren grazia lagun dakigula beti. Amen.
libera